Balantze bat egiteko moduan, lehenbizi esan beharra daukagu, momentu hontan jasoa dauzkagun datoak, egin diren 208 batzarretakoa direla, beraz, badauzkagu haindik beste 31 bat batzarretako datoak konputatzeko. Bagizue batzarrekin berdia, gero emendakinak pasa, gero datoak bialdu, gero datoak iritsi, bueno, horrengoz 208 iritsi dira, kalkulatzen dugu 240 inguru izan diela burutu ditugun batzarrak. Parte hartzeari dagokionez eta numeroekin jarraituz, guztira 5.044 lagunek parte hartu dute 208 batzar hauetan, beraz kalkulatzen dugu 5.500 inguru izango litzatekeela dato zehatzena, falta dien herriaentako datoak jasoko ditugunean, baina oraingoz 5.044 dira dauzkagun datoak, eta horietatik 1.769 emakumezkoak izan dira, eta 3.265 gizonezkoak izango lirateke. Beraz, emakumearen parte hartzea, ikusten zuen bezala, oraindik hobetzeko puntu bada, 1.30 inguru, 1.40 daulako emakumearen parte hartzea. Baina badago beste datu esanguratsu bat guretzat, eta da, 5.000 hauetan, 2.700 da piku, beraz, erdia inguruan, erdia baino zerbait gehiago, 35 urtetik berako gizonezko eta emakumezkoa dira, beraz, alde hortatik, gure ustez oso datu esanguratsua da. Bueno, beraz, gure aldetik nahiko baloazio positiboa egiten dugu, hau ez da, ez da ordu beteko eztabaida bat, jendeak larun bat goiz osoa hartu du, eta zenbait herritan gainea eztabaida bukatzeko denborik ez du eman goiz osoak, eta zenbait herritan bi batzar egin dituzte oinarri ideologikoak eztabaidatzeko. Beraz, parte hartze handia egon da, ez bakarrik jendearen aldetik, jende kopuruaren aldetik, baizik eta batez ere eztabaidatan parte hartze eta eztabaida luzea egin da, talde dinamikaren bidez egin degulako, eta horren emaitza dira momentu honetan jasoa dauzkagu ekarpen pilak. Orduan, ekarpenak bi eratakoa dira, batzu dira hobekuntzarako emendakinak eta beste batzu dira emendakin alternatiboak. Beraz, hobekuntzakoak askotan dira testuari lotutako hobekuntzak, bueno, horietatik ez dakitzen badiran, izango dira 400 edo 500 izango dira, horiek dira batez ere testuaren hobekuntzari lotutako ekarpena dira, baina guri interesanteagoak iritu zitzaizkigu edukien ingurukoak, eta hori deitu ditugu ekarpen alternatiboak edo deitzen ditugunak, beraz, hemen agertzen dien parrafo zenbatu egiteko bakoitzari herrietan egin zaizkion edo aldaketa proposamenak edo hobekuntza edo azalpen proposamenak. Bueno, momentu honetan jasoa dauzkagu 123 orrialdetan 400 gora emendakin ekarpenezkoak. Beraz, danea 800 bat ekarpen dira, baina erdiak dira ekarpen alternatiboa deitu ditugunaz, beraz, edukian sartzen direnak. Horrek esan nahi du lan handia egindela, horiek idatziz pasa dielako, eta 400 horien inguruan, horiek bakizue oinarri ideologikoak batez ere 10 puntuen inguruan zan eztabaida, sorturen definizioa, eta gero pues, euskera, ideologi, euskera, ekologia, sozialismoa, olako gaia zeuden, eta 400 da piku ekarpen horietatik ere kontuatu gera, pues, nun dauden gure etxe barruko eztabaida nagusia. Ze 400 da piku ekarpen dira, baina adibidez, Europar Batasunaren ingurukoak, pues, izango dira 40 piku ekarpen, ez? Ez beraz, Europar Batasuna da momentu honetan Ezker Abertzaleko militantziaren baitan preokupaziorako gai bat, eta hori bezala egon daiteke beste bat, ba, feminismoaren ingurukoa, beste bat, horren badaude olako gai izar batzuk, eta horren, ba, bueno, horiek ere detektatu ditugu. Gure asmoa da, guain, emendakin hori guztiak ingo ditugu nolabait berrordenatu, eta horiek izango dira urrengo batzarretan bozkatuko dianak. Beraz, ez dira pasako 400 bozkatzea, baizik eta formateatu egingo dira. Bigarren eztabaida ildo politikoari dagokiona izango da nolabait esateko sorturen eratze prozesu guzti honetan muinaren alde nagusia bilduko duena, ezta? Azkenean oinarri ideologikoak eztabaidatu ditugu, beraz orube bat, oinarri bat jartzen da, baina azkenean sorturen urrengo urteetako jardunbidea
markatuko duena alde guztietatik izango da, hain zuzen ere, ba, bere hildo politikoa, ez? Orduan, ba, bigarren eztabaida une hau, nolabait esateko, ba, bueno, une zentral bezala definituko genuke. Eta, bueno, hor, azkenean, elementu nagusi batzuk dira, ponentzia honetan biltzen direnak, eskura dituzue, eta elementu nagusi horiek dira sorturen estrategia politikoa, nola definituko dugun, taktika politikoa, konfrontazio demokratikoaren fasea bezala definitzen duguna, ze parametrotan, gatazkaren konponbidearen gaiari nola heltzen dion sortuk, eta nazio eta jendarte eraikuntzari ere nola heltzen dion sortuk. Estrategia politikoari dagokionez, eta hasieratik astearren, bueno, azkenean helburuak, proiektu politiko batek dituen helburuak lortzeko beharrezko espiritua, metodoa, tresnak, gidaritza, ekintzak, hori dena biltzen da estrategia horren baitan, ezta? Eta gure kasuan Ezker Abertzaleak ba helburu bezala askapen nazionala eta eraldaketa soziala izanik, ba horretarako izaera sozialistako estatu independientea eraiki nahi duela, hori esaten genuen oinarri ideologikoetan abiatutako debate horretan, eta orain ba zehaztapenetaragoaz, bigarren eztabaida horretan eta zehaztapenetan helburu horiek lortzeko sujetua bela bera nola definitzen duen sortuk eztabaidatuko da. Euskal langile herria bezala definituko genuken sujetu iraultzaile hori, beraz, ba, independentzia eta sozialismoa nahi duten emakume, zein gizon guztiak Euskal Herrian bizi direnak. Izan langile, langabe, pensiodun, autonomo, gazte, zahar eta abar, ezta? Jarraituz, estrategiari dagokionean, zutik Euskal Herria ebazpenaren hildotik ba, konfrontazio demokratiko eta politikoaren bidezko borrokan oinarritutako estrategia da, sorturen eratze prozesuan marrazten dena, eta marrazki hori egiterakoan bi ardatz nagusi jartzen dira. Alde bakartasuna eta konfrontazio demokratikoa. Eta konfrontazio demokratikoa esaten dugunean honen parte bezala ba, bueno, markatzen dira, ez da? Bai desobedientzia zibila, nazio eraikuntza eta eraldaketa soziala, oinarri bezala. Estrategiari dagokionean hori, taktikari dagokionean, taktika politikoari, beraz eta estrategia horren bidean joateko definitzen den elementu dinamiko horri, ez? Hori lortzeko bidean emango diren aurrerapen sozial, politiko, instituzionalak egitea ba posible egingo duten etapak edo marrazterakoan urrats edo zeregin mailakatuak agertzen ditugu ponentzia zirriborroan, batetik aliantza politikoa eta indar metaketa erraztea, hori sendotzea eta errazteko baldintzak sortzen jarraitzea, eta horrekin guztiz lotuta baita ere eskubide nazional eta sozialen gutxieneko oinarrien gainean ba, baldintzak, bai objektiboak eta bai subjektiboak sortzea, ez? Egituratze politiko, sozial eta sindikala sustatzea da taktika politiko horren parte, nola ez partaidetza, herri partaidetza sustatzea, eta herri kontraboterea egituratzeko ekimenak bultzatzea, bai ekimen instituzionalak eta baita bestelakoak ere. Barne eztabaida eta autokritika elementu nagusi bezala ere kokatzen da ekinbide politiko horretan, taktika politiko horretan. Eta bide horretan hiru elementu nagusi, konfrontazio demokratikoa, gatazkaren konponbidea nola enfokatzen den eta nazio eraikuntza eta eraldaketa soziala nola enfokatzen den, ba, modu laburtuan bada ere aurreratuko dizu. Konfrontazio demokratikoari dagokionean, ba, hor justu hortxe fase horretan gaudela definitzen da, eta fase honi definizio bat ematen dio sortuk, eta da iraultza demokratiko nazionala. Zergatik izen hori, bueno, ba, iraultza demokratiko nazionala bezala definitzen dugu gauden fase hau iraultzailea izango delako, hau da,
gaur egun dugun klase eta herri modura ditugun menpekotasun harremanak eta menpekotasun egoera hori errotik iraultzea daukalako helburu demokratikoa esaten da hori lortu ahal izateko bide soilik politiko eta demokratikoetatik ekingo diogulako lanari eta azkenik nazionala esaten da baita ere Euskal Herri osoa dugulako gure esparru, ezta? Eta Euskal Herri osoan garatuko dugulako lan hau. Gatazkaren konponbideari dagokionean, ez da gauza berria, baina berretxi egiten da Ezker Abertzaleak gatazka elkarrizketaren, negoziazioaren eta akordio politikoaren bidez konpontzeko eskaintza egin izan duela beti. Konponbide demokratikoaren sujetua eta hartzailea beti euskal herritarrak, euskal jendartea izan behar dela aldarrikatuz. Azken urteotan, gatazka gainditzera bideratutako alde bakarreko urratsak egin dira eta hainbat ekimen bultzatu dira modu horretan eta bi etapatan bezala banatzen da sorturen ikuspuntutik prozesu demokratiko, konponbide demokratikorako prozesu hori. Bi etapatan normalizazio politikoaren etapa edo eta irtenbide demokratikoei dagokienean. Normalizazio politikoa esaten dugunean, esaten duguna da bake eta normalizazio politikorako prozesua abiatu behar dela, eta horrek esan nahi duela inolako bortizkeria politikorik gabe, konponbideak aztertu, landu eta eskaini beharko direla gatazkaren ondorio guztietarako. Eta irtenbide demokratikoen etapan berriz, elkarrizketa dinamiketan, elkarrizketan oinarritutako agertoki demokratikoa, jokaleku benetan demokratikoa eraiki beharko dela, akordio barneratzaile baten bila. Irtenbide politikoa posible egingo duen akordio barneratzaile horren bila. Eta azkenengo atalari dagokionean, nazioeraikuntza eta eraldaketa soziala, biak alabiak, herri jardunbideak, herritarren parte hartzearen bidez garatu behar dan konfrontazio demokratikoaren parte bezala ulertzen ditugu eta hemen ideia funtseskoa izango litzateke hain zuzen ere herritarren protagonismoa. Hori nolabait ere definitzeko jardunbide guzti hori nazioera ikuntzara, eraldaketa sozialera enfokatua dagoena, ezkerretik eraikiz terminoa erabiltzen dugu eta beraz hori zer da, sortuk, bere helburu politikoak, ekonomikoak, sozialak, kulturalak, instituzionalak, ingurumen arlokoak eta abar horren arabera nazioera ikuntzaren da eraldaketa sozialaren eremuan garatuko duen jardunbide politiko horri guztiari deitzen diogu ezkerretik eraikiz. Ezkerretik eta betik gora, nolabait ere esateko. Ezkerretik eraikiz dinamika horrek Euskal Herri osoa hartzen du kontuan, hori du ezaugarrietako bat, lurraldetasunarena, nazio egiteruaketan eta instituzionalizazioan aurrera egiten laguntzen du, bestalde batetik gatazkaren izaera politikoa agerian uzten du, hori du beste konstante bat, Euskal Herriaren eskubideen urraketa azaleratzen du, eta horrekin lotuta baita ere Euskal Herriaren hizkuntza nazionala berrezartzeko estrategia eta eraldaketa soziala lortzeko estrategia biak ditu irizpide. Eta beti kasu guztietan eta arlo guztietan herritarren parte hartzean oinarritua planteatzen da printzipio eta balio feministak kontutan hartuz, anistasunaren errespetutik bideratuz eta ikuspegi ekologistatik ere gauzatuz. Beraz, nolabait esateko ezkerretik eraikiz da hain zuzen ere sorturen estrategia politiko oso horren ardatza, ekinbidearen ardatza. Mamia eztabaidatuko dena beraz hauxe da, sarrera bat izango du lehenengo eta hor agertzen zaizue eta sarrera horrek egoera eta gaur egungo abadagunea kokatuko du bai nazioarteko
egoera kontuan hartuta, eta baita ere bi estatuena, Frantziar estatuko egoera, Espainiar estatuko egoera, eta ipar zein ego Euskal Herriaren diagnosiak. Lehenengo parte batean dago kokapen hori, diagnosi hori, eta bigarrenean, oraintxe bertan kontatu dizuegun guztia.